Onidea. Egunon, Estefan. Osondo. Bueno, espaldiko partez. Bai. Eh? Bakizu, hemen beti zure txokoa zein dugu azula, solaskide, bai, eh? erituzaren gara eta ere, beraz, e. Eh? Bai. Ba, ongi etorria. Etxean zentitzen naz. oski. Eta ezin besteko galdera, oski, eh, konzertu ekonomikoak eba etorkizunik. Bai, noski, baiet. Gure arazo larriena izan zen, orain dela urte batzuk, Europa mailan gogoratu nahi dut, nola han, eh, ba, bueno, beste erkidegoak eta ipini zituen zituzten e, salaketak eta han konpondu zen, ez? Nik uste dut hori izan zen e, euki dugun e, arazorik larriena kolokan jartzeko gure kontsortu ekonomikoa eta hori pasa eta gero, nik uste dut e, Espainiako konstituzioan ondo kokatuta dago, urrengo modifikazioak egiten badira Espainiako Konstituzioan jarraituko du kontzertu ekonomikoa, bai Euskadin eta bai Nafarroan, hori ez dago, ez du inork eh, kolokan jartzen, behitzat gure alderdian, alderdi sozialistan. Tirabira asko kegon ziren alderdi sozialistan orain dela urte batzuk, eh, Granadako eh, dokumentoa egiteko nola abordatu eh, Espainia hobetzea lurraldeen ikuspegitik, hobeto ba, funtzionatzeko erki, gainontzeko erkidegoen finantzazioa konpontzeko ze hori da arazo bat hori nabarian dago. eta nola eh, kudeatuko kudeatu al genuke gure herria hobeto, erkidegoen artean harremanak eukiteko eta kooperazio eta koordinazioa nola konpondu desadostasunak Espainiako gobernuakin, ze asko daude, e, jaularitzak eguneroko bizitza jaularitza bat, erkideoko jaularitza bat, eta nik egon naz eusko jaularitzan, eta desadostasun asko daukazu. E, Igero, astero eta, eta urtero. No? Orduan, behar dituzu tresna berriak. Ez bakarrik jotea, hausitegi e, konstituzionalera, no? Hausitegi e, konstituzionala gainera orain dago gainezka, e, dauka dau lanpetuta, guztiz lanpetuta, orduan, ezin diozu esan, zure herritarrei, aitzaron behar dugu, zazpi urte konpontzeko arazo hau, Ezu erantzun behar duzu, egunero zure herritarrei neurriekin, orduan, Nik uste beharrezkoa dela, e, federalizazio hori egitea Espainiako Konstituzioan, baina ez dago inola, inondik inora kolokan eh, kontzertu ekonomikoa. Nik uste dut, eta honekin ja amaitzen dut. Eh, Eusko alderdi jeltzaleak adibidez, ikusi dut egunkarietan, eh, e, e, nik dut, kampaina elektoralean sartuta dago, eta nik eskatu nioke lasaitasuna, ez? Etorriko da, kampaina elektorala, eta etorriko da garaia, olako gauzak eta azpabientoak egiteko, ez? Kampaina elektoralean kokatzen duzu, baina e, Pedro Sánchez hitzak aurreko gunean, eta Susana Diezenak atzo bertan, e, non kokatzen dituzu? O zer esango zenieke, bai bati eta bai besteari? Bueno, biokin okin etxo egin dut. Eta nik uste dute, Pedro Sánchez zuen ezer berririk esan, hori esan du, esan nuen baita erenik, pasadan aztean, lege biltzarrean. Pedro Sánchez ere esan zuen, ba, kupoa, ez kontzertu ekonomikoa kupoa, hau da, guk ordaintzen duguna e, eh, estaduri, estaduari e, eh, ba, bueno, eh, berritu behar dela, hombre, hori noski. 2002an egin zen azken akordioa kupoarekin, eta handik gaur arte daukagu desadoztasun sakon bat Espainiako gobernuarekin, ez dela oraindik konpondu, E, Bara, ning... Eta dena. Ba, edo, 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 eusko jaularitzak edo, edo, edo. zifratzen du mila eta irureun milioi gutxi gora bera, buruz itzegin naiz, eta Espainiako gobernuak zazpireun, sortzireun milioietan. Orduan, dau, interpretazio e, desadoztasun bat, sakona da, gainera, Guk mantendu genuen betiko e, jaularitzako teoria eta ezin izan ginen e, ba bueno e, desadostasun horrekin amaitu, ez? Ez dakiz zer egiten ari diren e, jaularitzako orain daudenak, ez? Zer egiten ari den e, etxe barria jaunak, adibidez, e, bilerak euki baditu edo ez, ez du konturik ematen legebiltzarrean, bakarrik e, zailtasunak daudela, baina bueno, konpondu konpondu da hori. Orduan, Pedro Sánchez ere zan zuen, ba, bueno, kupoa berritu behar dela, noski baietz, e, eh, kupoa e, eh, kinken ala da, bost urtetik bost urtera berritu behar da, gainera berritu behar dozu batxorde mixtoan, eta hor dago e, eh, parekotasuna estaduaren aldeko e, eh, ordezkarien eta euskal lurralde eta euskal jaurlaritzaren ordezkarien artean, Oan da, mai paritario bat, Eta hor akordeatu behar duzu. Eta ez badago akordioa, ba jarraitzen dugu modu berberan. Eta horreza dena, gaude... Hori da gertatzen ari dena, e, e, dena momentu honetan, bai, bai, baina datzarra guretzat, eh? Euskaldunok konpondu beharko genuke desadoztasun hori. Ze e, Euskal aurre kontuentarako txarra da. Hmm. Pentsa ezazu hor daukazulazuk e, kontabilizitatuak e, mila, mila eta irureun milioi. Baina praktikan ez, ez dituzu milioioiek, orduan, hori ez da ona guretzat, eta hori konpondu egin behar da, mm -hmm. behin betirako. Eta orduan, pedro zer esan zuen? Ba, hori. Eta hori ez dugu ezer berririk. Eta... Baina Susana bai esan duela beste gauza ezberdin bat, ez? Mm -hmm. Privilegioa... Desoreka dagoela? Desoreka, eta, alde batetik, eta privilegioa, eta... Privilegio, eta... Dir Dirua jasotzen dugula, alegia, gure mai. zerbitzuak eh, gain ordainduak edo daude? Bueno, nik eh, uste dut, eta beti predikatzen dut, eh? e, bileretan, eh nagoenean eh, guk ez daukagula ezen eh, regimen privilegiaturik arrisku sistema bat daukagu guk eta guk ez dugula estadutik jasotzen dirurik, baizik eta guk ematen diogu estaduri eh, dirua, ez? Orduan, bueno, alde horretatik han, ba bueno, eh nik uste dut eh bakoitzak e, egin behar duela berea eta guk e, daukagu erronka oso garrantzitsuak herri honetan eta esan behar da lasaitasun osoz hobetu behar dela gure sistema konstituzionala, gure lurralde e, sistema e, baina ez dago inolant, inondik inora kolokan gure kontsorto ekonomikoa Ez suo arrisku puntu bat ikusten, esan dizute badago alako iritzi egoera bat, e, da, gauzatzen dena, asko zabaltzen dena, konstituzio aldatu behar dela, eta horrekin batera, alderdi batzu bereziki, homoge homogen, aldeko mezu hori zabaltzen diar dute. Demokratikoki, e, Espaini e, referendu batean, gertaziteken e, gure abezalako figura horik e, konzertu ekonomikoa ezagatuta geratzea? Ez, berriro san, esan, behar dut, orduan, e guk nahi dugu erreforma konstituzional bat egitea, alde batetikan e, fijatzeko eta hobetu defendatzeko eskubide, oinarrizko eskubide sozialak, ez? E, kolokan jarri direna krizialdi honetan. Etxe bizitza, osasuna, eskuntza, eskubideak. Eta bestetik, agian eta nabarian dago e, lurralden e, oreka desorekatu dela E, Katalunian dagoela erronka oso garrantzitsu bat, eta ez bakarrik erronka, problema oso larri bat. Eta uste dugu, Konstituzio Federal bat daukala e, tresna naikoak kudeatzeko tentzio territorialoiek, eta gainera e, tresna berriak eman aldigu kudeatzeko hobeto e, sortu ditzakeen desadostasunak Espainiako gobernuarekin adibidez, ez? Egia da e, alderdi batzuk daudela e, kontzertu ekonomikoaren kontra eh, adierazpenak egiten, baina nik bakarrik entzuten dut eh, argi eta garbi UPyD eta Ciudadanos, ez besterik, ez? Egia da gero, eh, benetazko momentua eltzen denean, eh, hemen oso kuriosa da, ez? Eh, Alderdi Popularra Euskadin eta Alderdi Popularra Espainian, ez? Eta gogoratu nahi dut, hemen, eh, blindatzea gure norma fiskalak, gure foru norma fiskalak egin zen zapateroaren garaian eta alderdi sozialista izan zen egin zuena boto alde eta legearen modifikazioa blindatzeko gure norma fiskalak eta alderdi popularra aurka bostatu zuen. Orduan, guk egiten dugu diskurtso berdina bai Euskadin, bai Espainian. Naiz eta normala da, ba, ba, Balentziakoa edo Andalusiakoa bere ez, ez ezagutzea oso ondo, oso konkretuki, nola den eh, gure sistema ze oso komplejoa da, eh? ez da erreza. Eta nik eh, ziurazkinago kalera joaten bagarela eta galdetzen badiogu jendeari ia kupoa zer den kontzertu ekonomikoa, bueno, Euskaldunek badakite zerbait daukagula ezberdina eh, gure finantzazio sistema ba, bueno, antzinakoa da eta ona dela, baina ez gehiago, ez? Eh? Orduan, e, nik uste dut hori dela e, garrantzitsua, ez? E, pausoak eman direla, alderdi sozialistaren eskutik beti, e, blindatzeko gure kontzertu ekonomikoa eta blindatzeko gure sistema. Eta federalismo asimetriko hori epatzen duzuenean, Mariano Rajoik behin da berri hartu izan dio Pedro Sánchez baita kongresuan ere, edukia, mamia, ez dagoela E, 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 atalburua dela nola baita, ez esana, e, e, izen bat, baina ez dagoela mamiaren e, e, desarrollo esan ez dago. Bueno, hori esaten du Rajoik eta beste lider batzuk, ez? Baina ez da egia. Baina, egon eh, bai, bai. desarrollatu bat. Hombre, daukagu oso desarrollatua, baina e, publikoki eman dugu, hogeta bost, gar, horri bos aldeko dokumento bat, dago eskegita, web horrietan eta topa dezakezu interneten errezki, Eta horra azaltzen da, nondik nora, joaten da gure proposamena, baina da gure proposamena. Eta e, pertsonak ezagutu eza, e, behar dute, e, datorren legealdian kongresuan, adostasuna lortzeko eh, ez bakarrik da alderdi sozialista esaten duena edo proposatzen duena. Gainontzeko alderdiak egin behar dute euren proposamenak, euren zuzenketak, eta e, ipini behar dute bai gainean, ez? Nik uste dut, ezin duzula erreformatu konstituzioa, entzun barik e, Kataluniako alderdiak zer esaten duten, e, Eusko alderdi jeltzalea zer esaten duten, hau da, ez da bakarrik zer esaten, zer proposatzen duen alderdi sozialistak, ez? Baina gurea inventatuta dago eta da tresna federalak ona ekartzea. Eta ez dugu, hau da, federalismo terminoa e, problema bada, baken dezagun federalismo terminoa eta jarrai dezagun estado autonomikoarekin eta barreta bar. Eta bar. Garrantzitsuena da konpontzea, ez sanpat e, eskumenak erkidegoetan, hau da blindatzea gure eskumenak garrantzitsua da gainentzeko erkidegoentzat konpontzea finantziazio sistema. Ez guretzat, baina bai gainontzeko erkidegoen hori konpondu egin behar da, behin betirako, eta bai, e, estatuaren borondatea nola egiten den, nola kudeatzen den, konpondu behar dozu baita ere, ze daukagu Europa, Bruxela zen, gauza asko e, egiten dira eta erabakitzen dira, eta ara joan behar gara, ez bakarrik Espainiako gobernoa esaten duena, baizik eta guztiak, pentsatzen duguna, guztiak nahi duguna, edo behar duguna, ara eraman behar dugu, Eh, Espainiako gobernuaren eskutik, ez? Eh? Baina borondate hori konpontzeko senaduaren erreforma baita ere eh, ezinbestekoa da, ez? Eh? Orduan, gauza asko konpondu behar dira, eta uste dugu momentua haiegatu dela, ez? Eh? Konpontzeko. Eh, Euskadi foru nazioa da, formulazio hori usatzen zaizu, ala nore ikusten duzu? Nik ez nahi zabertzalea. plazaratu zuena. Nik pentsatzen dut, eh, Euskadi daukala, eta Euskal iritarrek ez Euskadi, nik beti pertsonetan pentsatu nahi dut, ez? Pertsona gara eskubideak daukatenok, ok, da, da, daukagunok, ok, ez? Eta ez herriak. Orduan, konstituzioa, estatutoa dira gure norma funtsezkoak, ez? Funtsezko normak dira, eta eurak ematen digute gure eskubide, oinarrizko eskubideak gure bizitza e, duin bat eukiteko, ez? Orduan, alde horretatik kan nik uste dut e, sakontzeko e, gure autogobernuan nik ez dut e, terminologia burruka batean sartuko. Ez? Nik uste dut garrantzitsua, garrantzitsuena da, da finkatzea ondo, zeintzuk dira Euskadiren eskumenak, nola kudeatu aldugu hobetu gure autogobernua, nola jarraitu dezakegu e, tresna honekin e, e, eukitea, Eta gauza horiek finkatu behar dugu, ez? Abertzaleok nahi dute nazioz itxegin, bueno, ba, itxegin dezagun, guk ez daukagu arazorik hortaz itxegiteko, gainera e, mila bederatziroen da irurroketa mazortziko konstituzioen agertzen da nazionalidade terminolo. Eta termino hori doktrina konstituzionalean esaten da e, nazioaren parekoa dela. Orduan, aldatu nahi dutela nazionalidadea nazio ipintzea e, Kataluniarako eta Euskadirako eta Galizia nahi badu, eskatzen badu, balda ba, desagun. Nik uste dut hori ez dela e, problema, ez? Nik, e, nire kezka da nola defendatu dezakegu gure Euskal iritarrak euren eskubideak eta bizitza duin bat eukiteko nola defendatu etxe bizitza, osasuna, eskuntza, gure eskumenak, azken finean, ez? Eta hori da garrantzitsuena, ez terminologia. Eta eskumene ez osatuko alda gerrikako osatutua? Bueno, eh, bakarri falta dira, holan, potolo-potolo direnak, eh, bi ez, besteak oso eh, eskumen, ba, txikiak dira eta gainera dira beste konstituzioaren artikulo batetik datoste, diran estaduko eskumenak, baina zuk kudeatu dezakuzunak e, erkidegotik, ez? Orduan, nik e, uste dut e, gartxela eta espetxe politika ba, eskatu behar dela, baina bai e, nik eskatu nuen bezala espetxe berriak egint, eginez, ze daukagun espetxeak e, arabakoa ezik, besteak daude oso egoera larrian, bat donostiakoa, eta pezin bestekoa da berritzea, ez dago eskubide, eskubiderik ango eh, presoak eh, egoera horretan egotea, ez? Eta, bestetik, ba, seguridade sozialaren eh, kudeak eta ba, hor beti egon da, historikoki desadoztasun interpretatibo bat, ez? Eta guk sozialistok eh, defendatzen dugu eskumen hori baina e, eh, kaja unika esaten deitzen denen, denea, eh, denari buruz eh, e, apurtze, apurtzea barik, ez? Orduan, baldintza horrekin egiten bada, e, eh, ba, eskatu egin bar da, behin eta berriro, zer gaitik ez? Denbora gainera datorkit, eta <laughs> dana abitu nahi, eta solaskideak ere kabitu nahi, baina e, eh, duzu Euskalderri Eltzalea lurralde historikoen legea aldatzeko? Bueno, konbentzitu genuen. Eh, gogoratu behar dut gure akordioan, 2008 ko irailako akordioan han eh adost, genuen alderdi biak e, aldatzea, aktuali, aktualizatzea, modernizatzea, lurralde historikoaren legea e, gobernuaren eskutik etorri behar zen e, proposamen hori epe konkretu batean gobernua ez du izan nahi eh, inolako modifikazioarik eh, tramitatu, ez egin, ez proposatu, guk serioki hartzen ditugu gure konpromisoak eta horrezegaitik aurkeztu dugu hori eztabaidarako. Apalki apalki hori da gure proposamena Euskadi modernoago bat egiteko, hobeto ko koordinatzeko erakunde guztiak eta espero dugu gainontzeko alderdiak, ba, bueno, zuzenketen bidez, hobetzea testu hori, ez da bai da interesantea izango da, eta aproposa gainera, edaukagu baita ere tramitazioa legebiltzarrean udal legea, eta hor baita ere hitz egiten da finantza kontzioari buruz, udalen papera, udalen eskumena, udalen finantziazioa, orduan, bueno, nik uste dut, aprobetsatu behar dugu legealdia, ez, gauzak aldatzeko eh Arantzakiro ga berda momentu hontan e, batzorde berriaren e, proposamena ze adierazpenak egiten arituko da ez da keite baina eh funtsik ikusten diozu e, askatasuna <coughs> eta elkarbizitza batzorde hori sortzeko ekimenari Nik e, espero dut irakurtzea euren proposamena e, adierazpen ezberdinak entzun ditut azken egunetan, ez? E, Ostiralean entzun nion eh, arantzari, baina gero entzun diot baita ere eh, Laura Garridori irratian, eta atzo bertan nere aian eta, bueno, mm, nahiago dut irakurtzea proposamena, baina esan behar da daukagula eh, ponentzi bat lege biltzarrean, ondo, ondo finkatuta soru etikoan, pasadan legealdiaren soru etikoan, eta nik uste dut ez dagola inolako beharrik beste ponentzi bat e, sortzeko, ez? Baina, bueno, e, nahiago dut itxarotea eta irakurtzea ia proposatzen duten pepeko kideek. Zoru, et, zolet, hori ezinbestean gutxieneko e, bezala hartu beharko luke ponentzi berri honek ere, ulertzen, ulertu dezaket? Ba, hori suposatzen dut nik. Harrituta <coughs> geratuko nintzateke beste, beste bide bat hartzen badute, ez? Hala ere, e, ezakit, zuek alde gintzen duten e, batz, lengo le, batzordetik, hain justu, E, zure etikoa betetzen ez zuela ezkero argudiatuz. Bai, eta Eusko Alderdi Jentzaleak hori... ibili da azken hilabetetan saiatzen ezkera kideekin eta bereziki sortuko kideekin, bilatzen ia beste testu, erdibideko testu bat, minimo mantentzen posibleaz bazen, ez? Eta oraindik ez dute lortu. Mm -hmm. Orduan, nik, en fin, zailtasunak ikusten ditut, baina bueno deno ga daude, gaude interesatuta e, sortua, sortu mm, pausoak emateko, ez? Eta pausoak eman dute, e, perspektibakin ikusten badozu, so, pausoak eman dute, ez? Baina oraindik falta faltada minimo hori e, hartzea, ez? Zoraski deia zabalduko diogu, <laughs> noski, desiatzen da dela, segur nago, beraz, e, nahi duzen eti, Jose Mari. Bai, lehen, e, egunon, e, e, lehen haipatu zu deklarazio tandik eta hemendik egiten direnak kupoaren inguruan eta konzertu ekonomikoaren inguruan Pedro Sánchezek esan dako, eta bat, agero Susana Diazek atzo bertan, ez? Esan eh, duzu Pedro Sánchezekena zer esan zuen, baina Susana Díaz nola baite sugeritu zu iradukin zu agian ez jakintasunetik, edo bintzat ez tala ontzo ondo zagutzen hemen eh, Pedagogia gehiago egin beharko luke alderdi sozialistak eta bueno, klase politiko espainiarrak horren inguruan, eta gero arlo batzutan kontu batzutan batzutan zuzendu egiten da pertsona bat publikoki edo bintzat e, desautorizatu edo ez zer gizzer. Ez da gite, egokia edo egokia izango litzateke zuzena dira bezalako pertsona bati olako zer bat publikoki esatea edo peso eri ere tzaio komenia entzuen ere olako adierazpenak egitea populismoa izateak ere Andaluzian edo Euskal Honun botoak ekar ditzakelako. Ez dut dute, ez, ez uste Andaluzia nolako adierazpenik botoak ekar ditzaketela Susanari edo Pesoeri edo inolako alderdi entzat. Nik uste dut Andaluzie, Andaluzian bizidirenak nahi dute zerbitzu publikoak ondo euki, e, bizitza duin bat izan, etxe bizitzak e, lortu, hori da nahi dutenak, ez? Eta nik uste dut e, egia da, e, Euskal Gaiak beti zaiak izaten direla, ez? Eta egia da baita ere ezuk esan duzuna. E, Espainian ez dela ondo e, zagutzen, nola kudeatzen da e, Euskal Herkidegoa ekonomikoki, ez? Ez dute, harrituta geratzen dira, azaltzen duzunean, aizu, zekezaten duzu? Ez, hau ez da privilegio bat, inondik inora. Guk daukagu arrisku sistema bat. Hau da, guk ez badugu urte batean e, diru e, nahikoa jasotzen, gorriak pasatzen ditugu, ez? eta murrizketak egin behar dugu. Orduan, hori kontuan euki behar da eta saldu behar da, baina baita ere, ez bakarrik hemen euskaditik, baita ere e, kongresuan daudenak, ba bueno, nik uste dut, aprobetsatu behar dute altaboz hori e, azalpenak emateko, ez? Ben, nik, nik bi puntu nauzkan, lehen da biziko zu, kendu dira horregatik eh, <laughs> botoen inguruan zen. bakarrikan gan txiki bat nik uste dut, eh, eh, alakoa al diazpenak Euskal Sozialisten oso kalterako direla. Eta zeurazki zuek batez ere urrengo hau begira ere, behar da, hau txasko gehiago mm, altxatu beharko zenuketela garbi usteko zein den zuen mm. eguera, eh, ez da hau iritzia. Baina bon, nire galdera da lotuta federalismoren kontu horrekin, ez da? E, nik e, jarraitzen dut oso erne ba, zuen adiazpen guztiak eta horren inguruan eta egia esan, ba, ez dut orain dik nire iritzi oso finkoa mm, osatu zein den zuen planteamentua, ez da? E, batzuk diote e, zuen hitzetan edo zuen alderdik ide bat zuen iritzietan behintzat e, federalismoa dela azken finean e, beste zaiaketar bat e, e, guztiontzako kafea deitzen den sistema antzeko zerbait osatzea berriro ere, ezta? da? Mm. Orduan, ondo lortu aldizut zan e, duzunean e, federalismo e, asimetrikoa dela zuen planteamentua eta horrekin lotuta e, beste kritikok batzuk ere diote, bueno, horrein arte sozialistek ez baldima dute ezerra egin mm, bultzatzeko bide horretan, ez gobernon egontzaten ean, ez da opezizion egontzaten ean, zen sinisgarritasuna daukate gaur egun, bapatean, Kataluniako kaso lertu denian, hori planteatzen duten nien, ez da? Piskat zalantza hori ere bai. Bueno, historikoki PSOE da alderdi federal bat, ez, eta federalista. Egia da urte askotan, azken hogetamar ha urteetan, defendatu, amorratu bezala bakarrik eh, Kataluniako kideak egon dira, ez? E, eta egia da, eh, Espainiako gobernuan egon garela eta ez dugula olako aldaketarik egin, ez? Baina egia da baita ere, orain ja konturatu direla eh, buruzagi guztiak beharrezkoa dela eh, Espainiari aldaketa bat eman, ez? Eta berriztea, mila eh, da dairurgeta mazortziko ituna, ba, alako erakartzeko belaunaldi berriak politikara eta baita ere berritzeko ba, bueno, erakundeak. Ez? Orduan, hori ja, eh, nik uste dut, alderdi guztiak ikusten dutela. Eh, alderdi popularra ere bai, naiz eta ez esan eh, publikoki ez. Orduan, datorren legealdian hori abordatuko da. Eta guk ez, ez gaude eh, proposatzen eh, federalismo, kafe guztion txat, ez. Funtzionatzen duena jarraitu behar du. Eta argi dago, e, Euskal Erkidegoa, Nafarroaren e, foru ame, amejoramendua funtzionatzen duela, eta e, Katalunia behar duela e, ba, bueno, negoziazio politiko bat zaiatzeko konpontzen han jasutzen ari dena. Ez? Orduan, gure proposamena ez du ikutuko asimetrismoak, dauden asimetrismoak, funtzionatzen dutelako. Zer egin behar du? balde batetik finkatzea oso ondo eta blindatzea eta argitzea behin betirako zeintzuk dira. Go, Espainiako gobernuaren eskumenak eta zeintzuk dira erkidegoen eskumenak. Eta etorriko dira erkidego batzuk esanez, ez dut nahi eskumen hau. Zenik justizia zailburua izan, naiz. Eta hango bileretan, Madrilgo ministeritzaren bileretan, ziren askok esanez, banik ez daukat interesik justizia kudeatzeko. Guk bai, Euskaldunak bai, Kataluniako kideak ere bai. Orduan, egongo dira olako kuriosidadeak, ez? Orduan, finkatzea oso ondo, zeintzuk dira, gure eskumenak eta eskadoren eskumenak, blindatzea eskubide sozialak, asko beto orain dauden baino. Eta bestetik, e, senadua erreformatzea, benetako lurralden kamara bat izateko eta paper bat eukiteko, edo bestela, itzien bar da, ze orain daukan papera, ez du esertarako balio, ez? Eta e, baita ere, tresna berriak ipintzea, eta da, kopiatzea beste estatuetatik, eta godana inventatuta gure, gure munduan, e, kudeatzeko desadoztasunak, ez joateko denbora guztian hausitegi konstituzionalera konpontzeko daukagun arazoak. Ez? Nik uste dut, tresna horiekin hobetu e, biziko legokela. Gendela. Mm -hmm. Mikel, azkeneko azkeneko zure hori, amarrezetik kamo gela, eh? ere hildo honetan zioa zen, eh, Tontoa izango litzateke, klar, Espainian eh, krisi bat aurkezten dan bakoitzean ikesango nuke eh, egitura administratibo eta territoriala ukitzeko tentazio bat egoten da. Motiboak ere egon badaudelako, zereni eta horrekiko desagetxe nik ustean de, betikoa izan dela eta gaur egun ere alaxe dela. Eta karo, zeuen kasuan ere, nik hori nabarmen ikusten dut, orain, krisi latz baten amaieran, omen, e, alde batetik, konstituzioa ukitzea, eta konstituzioa barruan, e, antolamendu territoriala ukitzea, izango litzateke proposamen bat, eta, eta Euskal Komunitate Autonomoan bertan ere bai, zeren eta LTH azken finean hori xeregu. Orain, nik ez dakit gero hortik aurrera adostasunik dagoen zeren, eta zuk esaten zenun, karo, mm, zentralismo gehiagoren e, jarrera upeiren eta e, ziudadan zen bakarrik e, ikusten duzula. Baina nik esan nuke xarma hori askoza zabalagoa dela. E, hartzen duzu Madrieko edabide edo eta ikusten duzu diskurso ez bakarri dominantea, baizik eta kasi bakarra dela zentralismo gehiago. Zentralismoa konponduko lituzke problemak. Euskal Herritik normalean kontrakoa pentsatu hori dugu. E, baita geure alorrean ere. E, Euskal Herrian zentralismoaren aldeko inor urkitzea, behintzat, eh, ozenki oso zaila, oso zaila da. Da hori ez dakit, ez ote gauden, nahiko ados mm, aldaketa egiterakoan, baina aldaketa egiten sartutakoan, ez zertan ados ez gehan egongo. Nik, begira, ez dut ikusten horrela, e, zentralismo <coughs> diskurtso dominante agongo da Madrilen, baina Espainia erkidegoekin konposatuta dago, ja ia berrogei urte, eta jendea ohitu eginda, bai Euskadin, bai Andaluzian, eta bai Ekstremaduran, eta hori inork ez du aldatuko. Eta gure proposamena da politikoa, ez administratiboa, ez da eh, murristeko, murrizteko, eh, txikitzeko erkidegoak edo administrazioa, baizik eta zeguk eh, def publikoaren defensoreak gara, beti izan gara, ez? Orduan, guk nahi duguna da, eh, proiektu, Espainiarako proiektu erakargarri bat proposatzea, eroso sentitzeko Katalanak, Euskaldunak, Andaluzak, Balentziakoak, Palma de Mallorcan bizideren entzat. Hori da guk nahi duguna proposatzea. Itun berri bat, badatorren berrogei urterako, ez? Eta gainera, herri moderno bat egiteko. Aldiberean, gure lurralde historikoaren legearen aldaketa Proposamena hortik doa. Ez du kolokan jartzen foru aldundien papera. Minondik inora ez, daukagu estatutoa, daukagu konstituzioa eta errespetatzen dugu daukagun e, legedia, ez? Orduan, gure proposamena da moderna, modernizatzea Euskadi barrutik eta kudeatzea modu kooperatibo eta koordinatzeale hobe batean, ez? Eta gainera Euskadi moderno bat egitea erronkei aurre egiteko, ze Euskadin erronka oso garrantzitsu eukiko ditugu datorren hogei urteetan. Eta hortaz ez dugu hitz egiten. Horrez egaitik nik eskatu nion lendakariari begiratzea urrengo belaun aldietara. Ez bakarrik egungo gauzetara. Zuk ezin dozu egin politika beti hauteskundetan begiratzen edo or, gaur jasotzen denari. Baizik eta baita ere begirada euki, bat eukibar dozu diseinatzeko datorren e, urteetarako behar dugun Euskadi, ez? Eta hori da guk sozialistok eskatzen duguna eta horrezagaitik egiten dugu ba bueno, proposamen horiek, ez? E, Udal legeari buruz, lurralde historikaren legeari buruz eta Espainiako konstituzioari buruz baita ere behar degulako herri moderno bat. Bueno, aunque haya apasionante abada <laughs> noski, eta jarretuko <laughs> bendu que izetan luzeta zabal, <laughs> baina, bueno, itzen maten dira, ez, eh? Zerbat, bai, akit, bai. lanpetuta, nagusi lanetan aritzea, lanpetuta ibiltzea dela noski, baina lekutsua jendan egin eta gure gana etorri guk jakin nahi dugula, eko vale. Eskerrik Eskerri asko, Estepan. Eskerri Zuekin bala naiz, albisteak orain eh, Xabiru Zabiaga.